zenik banuen ideia bat, hain ere, banuen buruan inkai bat, goeta bat, eta bizibilitateak, invisibilitateak, eta hori zera neroan literaturara, baina, ez nuen aldez aurretik erabakita, ikuin inguru bat iztea gai bakar baten inguruan. Baina, kontotzen da, astero idazten, eta ikuinak idazten azkenean, estilo hori dagokionez edo formari dagokionez oso ikuin ezberdinak ateratzen. Baina gaia behin eta berriro bueltatzen zen digana, eta orduan batasun bat badaka. Ez da batasun oso handia, baina dago batasun bat Arkaitzek aipatu duen ikusen zintasuna gai horren inguruan. Bizibilitateak eta invisibilitateak. Eta nire gogoeta zen, gaur egun nola ematen den joku hori, ez da? Batez ere, bizibilitateen kontu hori uler genezake egungo bizimodua edo postmodernitatea bizualizatzeko edo bizible izateko borroka baten moduen berdin dit enpresa bat, edo berdin dit udal bat, edo berdin dit pertsona bat, eta batez ere aro digitalean, gero eta arrastasun handiagoa, eta gero eta kultura esan nukenik handiago, eta okagu bizible izateko interneten oso arras ikusten dugu, intimitatea galtzea eta gero eta gauza gehiago erabiltzen dugu.